Bai. Bueno, azkenen egia da oso gustuan nagoela hemen, baino egunerokotasunen beti dazkazu momentuk ez da esatizura oantxe bertan nahiko nuke etxeneon eta nire gurasoen besarkada bat jaso edo nire lagunakin konpartitu momentu hauek. Ez azkenen baitareko intzitzea oso zaila urruti zaudenen ez da, eta saiatzegea mantentzen aldan modun, baino nabaritzen da falta. Postal urdin hartan esaten zenidan, zein pozik bizigaren betiko tokian, galdutako girlak aurkitu ondoren, dio letrak, Irati. Egia da, dala besti bat nik asoziatuko tela beti non tokia noala etxea itzuntzeakin, ze azkenen da nolabait zure bizitza eraikitzea munduko edozein tokitan, eta garatu ezagutu eta bizi munduko txoko ezberdinak, ez da, baino galdutako girla horiek deskurritze dituzun momentun, konturatuko zea baitare betiko tokin ze pozik bizitzean eta ze ondo bueltatuko zean etxea beti, ez da. Orduan zentzu hortan, netzako beti errepresentatuko gauza pilo bat deskurritzea azkatela, baino lehenago edo berandugo beti bueltatuko naiz etxea. Eta etxea itzulera, irudikatzen duzu, etorkizun horril baten? Ez dakit oso klaro ze, oantxe bertan, naho, gunero gauza desberdin bat pentsatzen dutela, ez da? Gaur bueltatuko nintzen, bihar egongo nintzen hemen urte bete gehiago, etzi jungo nintzen oporreta, ez dakit, Sudafrika, ez dakit, bakoitzak gauza desberdin bat sortzeu, orduan, ez dakit, egia esan, baino, nik bakit lehenago edo berandugo etxea bueltatuko naizela. Fantasiatik erantzun da balin bada ere, Indiako kooperante lana bukatzen zeizunean, non ikusten duzu zeure burua? Nik damakit bi urte txapa bastante ematen Brasilia jotea gustatuko litzaiakela. Aitu nahi dian edo zeinei, desde luego, kriston txapa mandio tema honekin, ze datoki bat dakatena pendiente, nik dakatize bat Brasilgoa dana, eta beti danikan juna izan dut herrialde horta, eta elitzaiak inportako urrungo toki haua izango baldin bazan egia esan. Brasilera iristen zaren bitartean, zer gomendatuko zenioke horrelako zerbait bizi nahi duen norbaiti? Bai ustet, iteakazun gauziko bena zure egunerokotasunen hemen gustoa sentitu alizateko hemen edo munduko dozein txokotan, dala kulturan parte izaten saiatzea. Kulturakin mimetizatu, ikasi, zer dan hor gertatzen dana, ze aurkitzea ekazun bertan, eta saiatu parte izatea, ez da, adibidez, txorra bat izango da, baino nik ni saiatu naiz, edo saiatu geha hemen gauden denak, ikastea lau hitz hemengo hizkuntza orokorren, ez da, hemen telugu haitza egiten da, eta orduan badenok ikasi ditugu lau hitz basiko, eta orduan zoazen tokia zoazela, saiatzea lau hitz horiek esaten. Eta pixkat kulturan parte izaten saiatu, ez da, arropa tradizionala jantzi naizik eta behin, puntutxoa jarri kopetan, gauza denak asko erreste dute zure dinamika eta zure konbibentzia esango genuke ez da hemengo jendeakin. Txamponaren bestaldean, zer etzen nuke gomendatuko? Adibidez, iritzait gauza bat asko hau pixkat
izatea eka pixkat kontrovertido, baina bueno, nik esan bezut berdin. Iritze zait, askotan de baita etorri behar dela ideia finkok etxen utzita. Ez dakit, adibidez, baldin bazatoz, zuk ikasi baldin badezu dena herrialde honen ingurun. Indian bastante zaila irutzait zelen esaten izuna ez da kultura anistasuna hemen oinarria da, eta zuk ezin dezu etorri, ezintzia honea etorri jakiten gertatuko dan dena eta aurkituko ez duzun panorama denak, ezta. Baina jendea dator, oso konbentzituta ikasketa teoriko finko bat inda hemen gertatzen danan ingurun, eta gero ez da gai irikitzeko eta pixkat sorpresa horrekin landuz, pixkat improvisatzeko esango genuke, ezta. Azkenen ideia finkoiekin baldin bazatoz, eta gehien bat hau aplikatzen da beldurreta, ezta? Ez dakit, hemengo ura ezin da edan. Noski ezin da edan, ez edan txupito bat lehenengo egunen, bale? Baina hortzak garbitzea azkazu, eta izu zer pasako hortzak garbitzea gatikan uronekin. Ez dakit, lehenengo nik hartu nun ibuprofeno bat, eta nahi gabe, inertziaz, eman nion kanilako urakin txupitoa, zengo jo, ez da zer pasatzen. Ez dala, ez utzi behar zure buruak zuri irabaztea, esango genuke, edo zure burua jutea lidergon momentu honetan. Bizi eta jun. Bizita juten, guri ere amaitu zaigu, saioaren denbora irati. Gustura botako diogu tarteka begiradatxo bat zure bidaia kuadernoei, eta ea pixkanaka liburtegi txiki hori osatzen joaten zaren, eta eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik, eta jarrai dezazula galdutako irla horiek deskubritzen. Eskerrik asko zoire baita, eta kontatuko izkizuet etorkizuneko abentura denak. Ea Brasilera iristen zaren. Habe, sortea da hon. Sortea hon irati. Eskerrik asko, agur. Guatemalatik igarota Indian amaitugu garko bidaia entzule, eta denboraldiaren amairara iristen ari garen arren, jakin oraindik baditugula geldialdi bat baino gehiago bisitatzeke. Beraz, batu Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak iragarri du Espainiak maiatzaren 28an aitortuko duela estatu palestinarra. Hala emandako hitza bete du, izan ere aitortza uztaila baino lehen iritsiko zela esan zuen. Datorren asteartean egingo den ministroen kontseiluan egingo da formalki aitortza hori. Espainiako presidenteak azaldu duenez erabakia Espainiako gobernuko bikideen artean adostu dute eta adierazi du Espainiako herritarren gehiengo zabalaren iritzia kontuan hartu dutela. El próximo martes 28 de mayo, España aprobará en su Consejo de Ministros el reconocimiento al Estado de Palestina. Iñaki Etxaniz eta Anaekle Meur diputatuek Frantziako Asamblea Nazionalera ekarri dute legea moldaturik senatutik barten naiz eta Airbnb-ren gisako bizitegi turistikoen gaineko zerga handitzeko neurri nagusia onartu duten. Hala baina bizitegi turistiko horien gaineko zerga kenketa 71%koa eta 90%koa da gaur egun. Legeak 90%ra jaistea eskatzen du. Azkenean senatari eskuindarrek ere onartu duten neurria, baina ez sailkatuak diren bizitegientzat. Maio López Lointek Gernikako entrenatzailea eta zuzendaritzako kideoi batek salaketa jarria zuten Busturialdeko 4 herritarren kontra.
sare sozialetan jazar izana leporatu zieten. Herritar horietako bi Onintza Enbeita bertsolaria eta Asier musikaria dira. Beste biek nahiago izan dute anonimo segitu. Atzo goizean deklaratu zuten laurek Gernikako epaitegian, baina gaur Enbeitak isa sare sozialetan jakinarazi duenez epaiak artxibatu egin du kasua. Ustez ertzaintzaren jaurtigai batek Donostian larri zauritu zuen emakumearen familiak jarritako salaketa behin-behinean artxibatu du epaiak EITB Mediak jakin ahal izan duenez. Tiroaren egilea ez ezaguna dela argudiatu du epaileak erabaki hori hartzeko. Arratsaldeon deizuela, txonbo hau da uretan murgiltzea, batez ere buruz bera. Horixe da aurtengo ibilaldiak duen leloa. Igande honetan izango da Getxon, ikastolen aldeko festan murgilduko gara jarraian, izan ere gurean baitugu Unai Urzubiaga, San Nikolas ikastolako lehendakaria. Ongi etorri Unai. Eskerrik asko Irati, mobidatzearen. Bueno, lehenik eta behin, 56. edizio honek txonbo du lelotzat eta hala irudikatzen du logoak ere. Ibilaldian txonbo egin nahi duzu beraz, ezta? Hori da, azkenean txonbo hitzak iradokitzen duena hori da. Itsasoan sartu, buruz bera uretan amildu, inolako beldurrik eta konplexurik gabe. Eta horrek iradokitzen duena jarraituz, nahi genuen dei bat egitea, euskaltzaleak euskarara murgil daitezen, festa giroan, inolako konplexu eta beldurrik gabe ibilaldian. Hasieran aurkeztu bezala, San Nikolas ikastolak antolatu du 2024ko ibilaldia Getxon. Nola jasotzen duten ibilaldiaren ardura hau? Bueno, pandemia aurretik egin genuen eskaera beste ikastola batzuekin batera, eta justu pandemiak nolabaiteko prozesu hori bertan bera utzi zuen, stand-by batean utzi zuen, eta pandemiatik bueltatu ginenean, nolabaiteko normaltasunera bueltatu ginenean, esleitu ziren urrengo 2023tik arako urrengo 6 ibilaldiak, eta geurea bigarrena izan zen. Beraz, 2021 batean jakin genuen, 2024an geurea zela txanda. San Nikolas ikastolak gainera 60 urte bete zituen iaz, Euskal Herriko beste hainbat ikastolen antzera modu klandestinoan hasi zuen bere ibilbidea, ez dela? Hori da, bai, gainera nahiko era kuriosoan, ez da? 1963 urtean, Algortar peto-petoa zen Gotzon Garamendi, Bilbon zegoen, mandatu bat egitera joan zen, posa lizentziatoren kalera, eta bertako denda batean, hala non harrapatzen dituen bi umetxo euskaraz hitz egiten. Eta handik sortu zitzaion, otu zitzaion, nolabait berak ere, haiei galdetu ostean, ikastola klandestino bat egiteko beharra eta nahia zegoela Algortan. 60 urte hauetan, Euskararen aldeko lanaren erreferente nagusia izan dela diozue, zer dela eta? Bueno, Getxo beti izan da, Getxo eta Algorta batez ere beti izan da euskal kontzientzia izan duen lurralde bat, baina paradoxikoki hizkuntza bera ez zegoen eratu egia. Eta ikastola bera izan da nolabaiteko euskal kontzientzia horri arnasa eman diona hizkuntza txertatuz herriko jende gaztearengan. Iaz, 1000 ikasletik gora, 700 familia aktibo eta 140 langile inguruk osatzen zenuten San Nikolas ikastola, kooperatiba gisa eratua zaudete gaur egun, zer esan nahi du horrek? Bueno, kooperatibak esan nahi du San Nikolas hasiera-hasieratik herritik sortutako proiektu bat dela, eta bertako nolabaiteko ekintzaileak direla, eta bertako guraso, bertako partaideak direla ikastola beraren jabeak. Horrek ez nahi du, badagoela alako osagai berezi bat ikastola aurrera eramateko eta da auzolana. Ikastola osatzen dugun guztien arteko auzolana. Auzolana, herritik herriarentzat egina. Ikastolen jaia igande honetan, maiatzaren 26an ospatuko da, udalerriko eremu ezberdinetan, baina ez da ibilaldia udalerrian ospatzen den lehenengo aldia, ezta? Ez, gainera Getxok baduka nolabiteko harreman estua ibilaldiarekin. Lehendabiziko aldiz ibilaldia Bizkaian Getxon ospatu zen, 1978 urtean, eta handik gerora beste 3 aldiz ospatu izan da ibilaldia, azkena 2002an, eta aurten izango dugu 4. 2024an ere San Nikolasen eskutik.
Laugarrena izango da orduan aurtengoa, ardura zuek izango zenutela jakin zenutenetik, lan handia egingo zenuten gaur egun oraingo puntura heldu arte, konta iguzu, nolako ibilbidea izan du antolakuntza aldetik? Bai, holako tamaina bat daukan ekitaldi batek aurreti asko planifikazio zehatza eta zorrotza behar ditu. Beraz, urte terdi pasatxo lehenago hasi ginen nolabait atontzen, nolabait lana banatzen eta batzordeak sortzen. Eta sortzen da bizikoa arropa batzordea izan zen, logoa, leloa sortu genituen, eta arrez geroztik dinamizatzaile bat izendatu ostean, ikastolako gurasoa dena, berak eta bertatik sortutako talde batek sortu genituen gainontzeko batzordeak. Kantua, leloa, argi dago mezua, txonbo egitea, nork hartu du parte abesti honen sorreran? Bueno, nahi genuena da, pixka bat abestia izan zitekeela, edo izatea, nolabeteko erakusleio ikastolak eta ikastolaren inguruan dagoen talentu eta sormen ikaragarrizko horri, ezta? Eta orduan, abestia ikastolatik sortua da, ikastolako ikasle hoi eta ikastolako guraso diren Algortako bertso eskolako zenbait kidek sortutako letra, eta musika lantalde batek, ikastolarekin zerikusia daukan lantalde batek sorturikoa da, eta bertako nolabeteko lidertza edo Alex Lópezek eraman zuen, bai. Hainbat herritarrek sortu duzu orduan leloa, eta gaina letrari dagokionez ikastolaren balorei egiten die referentzia letrak, eta ez hori bakarrik, ez? Baita lehen aipatu duzun lehen ibilaldi hori ere bai? Bai, noski, guretzat berezia da, ezta? Azkenean aitzindariak izan ginen, edo getxo aitzindari izan zen, ibilaldia antolatzeko orduan, eta urte asko dira, nolabait belaunaldiak aldatu dira, urteak joan dira, baina oraindik ere euskararekiko sugarra eta euskal kulturarekiko nolabiteko atxikimendua gurean darrai, ez? Eta hori islatu nahi izan dugu apur bat abesti horrekin. Gainera euskaratik eta euskaraz ospatzeko eguna izango da, bestalde, zein helburu izango ditu aurtengo edizio honek? Bueno, holako tamainako ekitaldi batek helburu ezberdinak ditu. Alde batetik ikastola nolabait gizarteratzea edo herriratzea, are gehiago. Oso herrian txertatu dagoen ikastola da, baina are gehiago. Bestalde batetik nahi genuen baita ere eredu izatea, auzolanen eredu izatea gure ikaslegoarentzat. Herri eragileekin ere ditugun harreman sendoak indartzeko beste era bat ere bada. Eta azkenik esango genuke, pedagogia berritzaileek behar dituzten aldaketa arkitektonikoak ikastolan txertatzeko baliabide finantzarioak lortzeko ere beste era batela. Auzolana izango zue eredu, eragile desberdinekin saretuko zarete eta dirubilketa ere egingo duzue beraz ibilaldiari esker. Gainera, euskara jakin edo ez, euskaltzale guztiak parte hartu ahal izango dute ibilaldian, ezta? Noski, hori da txonbo hitzaren espiritua, ezta? Txonbo berez euskalitza da, baina euskaldunak ez diren horiek ere gure eskualdean bolo-bolo erabiltzen dutena. Horrek ez nahi du euskarak asko daukala emateko, euskalduna izan edo ez, eta filosofia hori bera gure egiten dugu ibilaldian. Euskalduna izan edo ez, etor zaitez euskaraz eta euskaratik ongi pasatzera. Balore batzuei jarraituz, euskara jakin edo ez, ezta? Bertaratzeko animatzen dituzue herritarrak. Jaialdiko ibilbideari eta gunei erreparatuz, 4 gune nagusi izango dira aurten, eta nola ez, San Nikolas ikastola izango da lehenengo gunea, ezta? Bai, hori da, aurten 4 gunetan banatu dugu ibilbidea, eta guretzat esan nahi berezia dituzten dekuetan, ezta? Ikastola izango da Bihotza, ibilbidearen Bihotza, bestalde ikastola oso txertatuta dago herrian, eta bigarren gunea San Nikolas plaza, oso entzutetsua den plaza aukeratu dugu, herrian txertatua dagoena, beraz herria izango litzateke bigarren gune hori. Hirugarren gunea tradizioarekin lotutako portu zaharra, Algortako portu zaharra izango litzateke, sustraiak nolabait iradokitzen dituena, ikastolaren sustraiak, eta laugarrena Ereaga Hondartza, pixka bat abangoardia edo eraldaketarekin, itsasoarekin lotura ezberdina ematen duen eraldaketarekin zerikusia duena, ez? Horrela, nolabait abanguardia eta tradizioa uztartzen dituen ibilbidea saiatu gara egiten.
Ibilbidea antolatzeko garaian, kamara atzean ere aitortu didazu, zaila izan dela antolakuntza hori, ez da? Azkenean Getxo ere herri txikia baita. Bai, Getxo, Algorta bereziki, ibilbidearen inguruak nahiko malkartsuak dira. Eta ez da, erreza azkenean, nolabaiteko hainbesteko jendean dana, nolabait mobilizatzea, nolabaiteko erarik egokiena bilatzea, jende fluxua ongi joan zedin. Baina, guztion lanketarekin, bai udalarekin, bai herri eragileekin, elkartuta, guztion artean uste dut, nahiko ibilbide txukuna antolatu dugula. Hala izango da ziur baiet, aipatu bezala laugune izango dira eta haietan egitarago paroa antolatu duzue. Konta eguzu pixkat gehiago zer topatuko dugun egitarago hontan? Euskal kulturarekin lotuta dauden hainbat eta hainbat ekimen. Egon daitezke adin guztitarako eta gustu guztitarako. Nola ez kontzertuak, reggae kontzertuak, punk kontzertuak, euskal musika kontzertuak, berbenak, magia ekitaldiak, ikasleen arteko topaketak, guretzat oso importanteak direnak, kirola egiteko parada, zumba egongo da, goazeneko kontzertu handia, nola ez, guraso asko ulertuko dute, hainbat ekimen eta gero egunean zehar ere izango ditugu ikusgai, hainbat txaranga, hainbat jendea giroa alaitzen. Adin guztietarako egitaragoa osatu duzue beraz aurtengoan. Gainera, ibilaldi hontan jasangarritasunarekiko konpromisoa erakutsiko duzue, hainbat neurri hartuko dituzue horretarako, ez da? Bai, guretzat bere biziko garrantzia dauka, ez? Bentsat egiten ditugun gauzetan, nolabaiteko giza aztarna hori jasangarri izatea, ez da? Edo harik eta gutxien izatea. Beraz, hasiera-hasieratik hartu genuen hori erronka bezala, ikastolak baditu hainbat guraso adituak direnak horretan, eta haien laguntzaz, diseinatu ditugu hainbat ekimen, erosketa motak, garraioa, birziklatzeko joerak, neurtzea zenbateko zaborra bilduko dugun, eta bar, pizka bat jasangarriago egiteko ibilaldia. Aurtengo edizioan ere, beste askotan bezala, eguraldiari begira ibiliko zinaten, eguraldi ona dator igande hontan, ez da? Bai, badara magu zenbait egun pizkat goiari begira, pizkat mobilak arakatzen, eta ematen du eguraldi ona egongo dela. Hala izango da, azkenean importantea da, nahiz eta nahi ez, bertara joateko eguraldia, azkenek Domekan Getxora hurbiltzeko asmoa duten herritarrei zer esango zenieke? Ondo pasatzeko aukera, parada, ikaragarria dukatela. Hainbat ekimen egongo dira, eta oso egun alaia, dinamikoa, polita, gustu askotarikoa, pasatzeko aukera izango dutela. Gainera, sorionekoa gara eta nahiko irisgarritasun handiko herria gara, eta transporte publikoa edo nahiko ongi ibiliko da igandean bertan ere, metroaren sari naiz. Ditugu 11 arrazoi orduan bertaratzeko igande honetan gogoan izan, Domekan izango dela, Getxon, ibilaldia, eta txonbo egingo dugu guk ere Getxon. Unai, eskerrik asko gurera etortzearren. Plazer utxa, eskerrik asko gonbidatzearren. Ibilaldiaren bideokliparekin utziko zaituztegu, laster izango gara bueltan. Da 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 di di da da. Da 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 di di da da. Irurogeita mazortzitik. Da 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 di di da da. 2024 laura. Da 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 di di da da. Amentzura ametzenetik. Da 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 di di da da. Izan ginen eta bagara.
Astelenean izango dugu ibilaldiaren nondik norakoen berri gurean, 11 telebistan, eta albistegiarekin jarraituko dugu, eguneko argazkiari helduko diogu orain. Espainiak, Norvegiak eta Irlandako Errepublikak urratsa egin eta maiatzaren 28an Palestinako estatua aitortuko dutela iragarri dute gatazkari irtenbidea emateko asmoz. Espainiako diputatuen kongresuan egindako agerraldian eman du horren berri Pedro Sánchez gobernuko presidenteak eta azpimarratu du bakeagatik, koherentziagatik eta justiziagatik hartu dutela erabakia. Is ready to make a decision on recognizing a Palestinian state. El próximo martes, 28 de mayo, España aprobará en su Consejo de Ministros el reconocimiento al Estado de Palestina. Today, Ireland, Norway and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine. Europari Palestinako genozidoaren aurkako jarrera irmoa hartu dezala, galde egiteko mobilizazioak deitu dituzte Gernika Palestinak eta Jala Nafarroak ekainaren 8irako Bilbon eta Iruñean. Europako Parlamentuko hauteskundeen bezperan bakea eta nazioarteko zuzenbidearen beharra aldarrikatu nahi dute. Esan dugu lerroburuetan ere artxibatu egin dute Maio Lopezek Busturialdeko 4 herritarren kontra jarritako salaketa. Langileen munduan greba egingo dute baita ere Arabako erresidentzietako langileek. Hitzarmen probintzialaren aldeko greba egun berri bat burutuko dute Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek maiatzaren 30ean. 2024an egiten duten bigarren lanuztea izango da. 34garrena 2019an aldarrikapen horien aldeko mobilizazioekin hasi zirenetik. Negoziazio maila duela urte bat baino gehiagotik blokeatuta dagoela salatu dute ELA eta LAB sindikatuek. Patronalak hitz egiteko borondate errealik ez duela baieztatu dute, eta zentzu berean, Arabako Foru Aldundiaren jarrera ere kritikatu dute, sektorean lan egiten dutenen baldintzak hobetzeko interes falta egotziz.
Arabako langileen baldintzak Bizkaia eta Gipuzkoakoekin parekatuko dituen hitzarmen probintzial propioa aldarrikatuko dute greba egunarekin. Soldatak handitzea eta urteko lanaldia murriztea dira haien eskaerak. Baita ratioen jaitsiera edota lan osasunaren prebentziorako neurriak ezartzea ere besteak beste. Izan ere, behin baino gehiagotan salatu dutenez, lan baldintzak ez ezik, egoiliarren baldintzak ere hobetu behar dira. Ekainaren 3an bilduko da hitzarmena negoziatzeko maila. Bilera baino lehen hori bai, greba egun berri bat egingo dute langileek, maiatzaren 30ean, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Kiroletan, Zegama Aizkorri lasterketaren inguruko berriak ditugu gaurkoan. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Maiatzaren 26 500 korrikalari baino gehiago lehiatuko dira. Mundu osoko profesionalek egin nahi dute noizbait Zegama Aizkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezainbeste voluntario aritzen dira lanean. Zegama Aizkorriko 3 egunetan Nostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailen eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendira ura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Horiek gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna pilatzen den zale uholdeagatik, eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalari dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Gizonezkoei dagokienez Kilian Jornet bueltan izango da maratoian. Berak du errekorra eta ikusi beharko aurten ere maila beran aritzen ote den. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira, Malenosa eta Sara Alonso. Biak euskaldunak eta norgehiagoka handia izango dute Aizkora etxera eramateko. Nazioarteko beste korrikalariren bat aurreratzen ez bazaie. Oraindik ordea ez dago ezer itxita. Datorren asteko igandeko lehian ikusiko da 2024ko Aizkora nork jasoko duen. Euskal Herrian ditugun altxol gastronomikoetako bat dira pintxoak, edariekin batera bizpahiru mokadutan hartzekoak. Pintxo ez gozatzeko pintxoaren astea antolatu dute Araban. Arabako 28 ostalaritza lokalek hartuko dute parte ekainaren 3 eta 9 bitartean burutuko den pintxoaren astean. Horietako 8 aukeratuko ditu epaimaiak, final handira sailkatuko direnak. Originaltasuna eta teknika, ekoizlea eta estetika, bideragarritasuna eta balio gastronomikoak izango dira epaileek kontuan hartu beharko dituzten irizpideak. Epaimaiak hautatutakoekin batera, herri bozketan babes handiena jasotako pintxoa ere finalista izango da. Aurten gainera, berrikuntza bezala, bozketa prozesuan parte hartzen dutenen artean sari bat banatuko da zozketa bidez. Final handia ekainaren 11an izango da. Pintxoa zuzenean prestatu behar izango dute sailkatutako sukaldariek. Horien artean 3 sari banatuko ditu epaimaiak, urrezko, zilarrezko eta brontzezko pintxoa sariak hain zuzen. Honekin batera sari berezi bat banatuko da ere, pintxo herrikoia bezala hautatutakoa eskuratuko duena. Sariak banatu baino lehen hori bai, 28 ostalaritza lokalek sortutako pintxo ez gozatu ahal izango dugu Arabako pintxoaren astearekin, ekainaren 3 eta 9 bitartean. Irati Agirrazkonaga, zer gehiago dugu kulturan? Silvia Federici egongo da gaur arratzaldean bira kulturgunean. Gaur maiatzak 22 asteazkena arratzaldeko 7:00 hitzak Palmondo liburuaren aurkezpenan egingo du. Partaideak Silvia Federici beraz gain, Begonia Santa Cecilia margolaria egongo da, Amaia Astobiza itzultzailea eta aurkezle lanetan Garazi Arrula Ruiz txalapartatik. Silvia Federici ikertzailea da, idazlea, irakaslea eta ekintzaile feminista Italian jaio Ameriketako estatu batuetan bizi da 1927tik eta pentsamendu feminista eta marxista garaikideko teorialaririk esanguratsuenetarikoa da, besteak beste emakumeen etxeko lanari, komunalismoari eta sorgin eizari buruzko lanak argitaratu ditu azken 2 hamarkada luzetan.
Eta esan bezala, gaur arratsaldean izango da bertan biran Txalaparta argitaletxearen eskutik antolatutako ekintza honetan. Sarrera librea da aforoa bete arte. Afrikako eguna ospatuko da maiatzaren 24 eta 26, hau da Austrialetik hasita Itsas Museumeko zabaldegian izango da. Maiatzaren 25ean Afrikako egun hori Bilboko Afrikar diasporako elkarteek eta Afrikar jatorri duten personek antolatua. Afrika eguna Bilboko harrotasuna jaialdia deitzen da pizkat ekintza haue oinarri duen eguna, eta beste hainbat Afrikako elkartekin ere kontinentearen egoera ikustarazteko helburuarekin sortzen den ekintza da. Askotariko jarduerak egongo dira, hitzaldiak, mahai inguruak, erakusketak, zuzeneko musika, dantza, ipuin kontaketa eta gastronomia, esan bezala, Austrialetik hasita eta igandera bitarte. Jarduera horien bidez, helburua Afrikarekiko daukan jendeak Afrikarekiko duen ikuspegia aldatzea da, eta jakina estigmatizazio globalizatu markatutako kontinente baten ideia orokortuetan oinarritzen diren aurre iritzi hori ere buelta bat ematea. Udalaren, Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesa jaso du Afrika eguna ekintza honek. Gau zuria Bilbon Laster iritsiko da, ekainean hain zuzen, 2024ko egitaroari erreparatuko dugu pizka bat aurrerago, baina jakin dezasun dagoeneko ekainaren 14 eta 15 izango dela gau zuria. Bilbo nolabait galaz eta argiz janzten duen ekintza, abangordeako kaleko izan dirolako instalazioak ekartzen dituzten argi teknologia eta horlako ikuskizun artistikoak izango ditugu Bilbon ekainean. Eta datorren ostegunean, maiatzaren 30ean, La Monstrenka Gasteizko gunean, hau da gerra bat ikusteko aukera izango dugu Pistifaktoria ideien laborategiaren eskutik, gaur eguneko garaikide bat, gerrari buruz ere, eta gizakiaren zuntxikei buruz aritzen den, era poetiko batean aritzen den antzeslana esan bezala, datorren ostegunean Gasteizen arratzaldean, La Monstrenka espazioan. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako badakizu sartuamaika.eus atarian ongi izan. Datorren geltokian laborantzara hurbilduko gara. Lurrari begira jarriko gara hazialdeko egitasmoaren bitartez. Lekale eta zekaleen haziak eta nekazaritza egitasmoak ezagutuko ditugu agroekologiaren ikuspegitik eta elikadura burujabetzari begira kokatuz. Ekilibratu bakoitzarien eskatuko dizkiozun lanak ere, baina hori dena kenduta sortzen lan bat denean niri oso erakargarria egin izan zait eta esertzea eta pentsatzea gaiak eta nolako gaia nahi duzun, zer espero duzun bertsolari bakoitzangatik eta edo saio horretatik zer espero duzun, nola eraman nahi duzun. Ariketa ez zela oso interesgarria. Egiazuk ardura oso ondio daukazula, ia markatzen duzulako nondik eraman nahi duzun saioa, edo, lortu ezakezu iazuk nahi duzun gauzak lantzea, edo ez, noskizu nahi duzun modura askotan, ze bertsolariak joango dira nahi duten bietik, baina bai batik ze gai jarri, edo zenek eman dezaken gai hontan, edo besteak ze ariketa duena proposagoa, edo kontrakoa.